Papa de noi de pro di atxeizketan, eta bueno, hemen gera beste behin hileroko, bazkiden hileroko zozketan, eta oraingoan ba, abenduko zozketa tokatzen da. Egun bat beranduago ateratzen da zozketa, atzo guzti zaztu zitzaidan zozketara, zozketa zegoela. Eta, bueno, barrakabena askatzen dizuet alde horretatik, eta, bueno, pantaien ikusten dituzute. Ba, parte hartu dutenak aste honetan, ikusten dituzute, dira, 7 pertsona, eta saria beti bezala bat, gogoratzen dizuet, honetako jolasak izango diela, Battlefield bat eta Rocket League gaurko astetik datozenak, eta gero aurreko asteko Cuphead toki hartuko duena, bosketa bitartez aukeratu da PlayerUnknown's Battleground izatea. Bueno, gogoratzen dizuet baita ere, nola aukeratzen dugun beti ordezkoa izango dena, Telegram, gemerontziako Telegram taldean, behin zarea banatuta gero, bosketa egiten da, eta bazkide aukeratzen dute, ba, hiru aukeren artean, urrungo hileko tokia, ba, oparetu denaren tokia zeinek hartuko. Eta, bueno, besterik gabe, ba, zozketa egingo dugu, iraz denoi zerterik onen opa dizuet, eta, ea ba, norden irabazlea. Ale, ba, bigarren parte hartze, bigarren bazkidea da irabazlea, zorionak hemendik, jarriko gara zurekin kontaktuan jolasa bidaltzeko, eta, bueno, ba, besterik gabe, urrengo hilean espero zaituztegu. Gogoratu, ahaztu zaiteta esatea, 10 € dira bazkietza urtebeterako, eta urtebeten zehar, 12 aldiz, 12 hilabetetan, hartu dezakezu parte ba, zozketan. Baita ere, irazten baduzu hil batean, urrengo hilean berriz hartu dezakezu parte. Eta, bueno, ba, besterik gabe, urrengoan ikusiko gea, ale, urren arte, agur.